Hmm? Hmm. Kondairak dioenez, Maria Perez arabako bilan anien bizi zen, eta bela infantearen alarguna zen. Mariaren nebabiak, gaztelako Alfonso zazpigarrenaren alde borrokatzera joan ziren. Armadura hartu eta gudara joan zen. Borroka eta gero, Alfonso lehena topatu zuen, eta Mariak erregea garaitu, eta atidotu egin zuen. Horrela, Gizonezko amenperatu izanagatik, Perez abizena galdu eta barona izatera pasa zen.